Kaixo, hasiko gara izpiak erabiltzen. Uhinen propietateak azaltzeko, izpiak erabiliko ditugu. Kasu honetan, islapenarekin hasiko gara, gero ikusiko dugu errefrakzioa. Islapena bada, bi inguruneen artean, saiatzen danean ingurune batetik bestera izpia pasatzen, baina talka egiten duenean, bi ingurune horiek banatzen dituen gainazalarekin. Gainazal horrek ez du uzten izpia ingurune berrira pasatzea, hortaz talka horretatik berriro etortzen zaigu. Adibidez, izpiluetan gertatzen da hori. Hemen badago izpilu bat, airea da lehenengo ingurunea eta bigarren ingurunea beira da. Baina, bi ingurune horiek bereizten dituen gainazalean, izpiak talka egiten du eta berriro ateratzen da ingurune berdinera. Ez dago ingurune aldaketarik. Uhin batek, bi ingurune desberdin bereizten dituen gainazal batekin talka egiterakoan gertatzen da islapenak. Izpia etortzen da, bi ingurune banatzen dituen gainazal horrekin talka egiten du eta etorri da ingurunetik jarraitzen du, baina norabidea aldatuta. Eta ez dago ingurune aldaketarik. Islapenaren legeak hauek dira. I, R eta N plano berean daude. Zeintzuk dira I, R eta N? Beti bereizte gainazalari perpendikularra dan lerroa erabiliko dugu angeluak neurtzeko. Hemen daukagu, beste kolore batean, hemen daukagu I, hau dalako izpi erasotzailea, eta hemen daukagu ateratzen danean izpia berriro R. Orduan, izpi erasotzailea I da, eta angelu bat egiten du normalarekiko, N-erekiko, eta ateratzerakoan beste angelu bat egiten du normalarekiko, eta R izpi islatua eukiko dugu. Ikusten duzuenez, hiru angelu hauek plano berean daude, eta izpia ez da planotik ateratzen, eta neurketak egiteko erabiltzen dugun normalak plano berdinen dauz. I, R eta N plano berean daude. Eta I eta R berdinak dira. Ateratzen da, sartzen dan angeluarekin. Ikusten badozue, egon ez dago ondo ikusten, 50 graduekin sartzen da, eta 50 graduekin ateratzen da. Honen demostrazioa liburuan dau, geometria pixka bat erabilita egiten da, guk ez dugu azalduko, norbaitek jakin nahi badu nola egiten dan, behiratu dezala liburua edo klasean azaltzen dugunean adi egon dadila, baina buru honetik bar duguna, islapenaren legea, izpi erasotzailea, islaturiko izpia eta plano, bereizketa plano gainazal horrekiko perpendikularra da lerroak, plano berean daude, eta sartzen dan edo erasotzen duen angelua eta ateratzen dan angelua berdinak dira. Ikusten badozue, orain, saiatzen bagara hemen, adibidez, 60 gradu ez da erraza, jartzen badago 70 gradu eta justo lortzen badago talka izatea hor erdian, 70 gradurekin aterako da. Itxo gara ber, ikusten duz hemen, sartzen dala 70 gradurekin, hemen daukagu I berri bat, eta ateratzen zaigu, berriro ere, R', ateratzen zaigu, sartu dan angeluarekin. Ez ahaztu, angelu guztiak normalarekiko neurtzen ditugu. Islapena argia aztertzen dugunean askotan erabiliko dugu ariketak egiteko, ez ahaztu esandakoa. I, R eta N plano berean daude eta eraso angelua eta ateratze angeluak berdinak dira.